Kaixo, Jago Bazulueta eta Idoia Zengotita bengoa gara, Iparregoa eta Iratzar Fundaziotik gatoz eta Uginak bekak aurkezten dizkizuegu bideo honen bitartez. Batzuk jakingo duzu, agian beste batzuk ez, baina Uginak bekak aurkezten ditugun bigarren edizioa da, eta finean beka hauen bitartez egin nahi duguna da, ba, pentsatzen ari zareten, hausnartzen, eztabaidatzen ari zareten horiek edo buruan dituzuen ideia horiei plaza bat eskaini, euskarri bat eskaini, nola herri honen eztabaida ez politikorako ekarpen bat izatea eta horretarako bide emateko bekak dira. Eta zer aurkeztu dezakezu edo zertaz aritu zaitezkete? Bueno, horretarako iazko eskema bera erabiltzen ari gara. Beken gaiak izan daitezke burujabetza eta estatu gintzari dagozkionak, ekonomia eta sindikalgintzaren esparruan bi beka emango ditugu, feminismoa, euskara eta kulturgintza, iragana etorkizuna eta iruditegi soziala, eta azkeneko beka bat ere, subironatasuna Europako herrietan masterraren amaiera lan hoberenari ematen zaion beka izango da. Lan hauek guztiak euskeraz aurkeztu behar dira, eta amaiera lanak eduki behar ditu 75.000 eta 120.000 karaktere artean. Eta argitaratu gabe izan behar da. Hain zuzen ere, gure sariak argitaratzea eta 500 eurotako laguntza izango baitu. Eta zer egin behar duzue aurkeztu nahi baldin baduzue? Ba, batetik, zuen kurrikulumak aurkeztu beharko duzue papertxo batean, kurrikuluma noski arlo profesionaletik harago, jarduera politiko, sindikal edo soziala ere apuntatu, eta bestetik proiektuaren laburpen txiki bat aurkeztu beharko duzue, bertan landu nahi den gaia zein den, tesi politiko nagusia, helburuak zeintzu diren, gaitegia eta erabiliko den bibliografia. Aprobetxatu nahi dugu, aipatzeko iaz ere, Idoiak esan duen bezala, lehenengo edizioan hainbat lan saritu genituela eta lagundu genituela, eta horiek oraintxe jasotzen ari gara, lan horiek oraintxe jasotzen ari gara, eta horrengo hilabeteetan zehar horiek editatu eta argitaratuko ditugu zuen guztien eskutan jartzeko. Edozein informazio gehiago behar dezutelarik, gure fundazioetako webguneetan iratzar.eus edo iparregoa.eusen edukiko duzu. Eskerrik asko.